berriro ere, hemen nago zuekin, berriro ere. Gaur, gonbidatuarekin, lasai asko egingo dugu plater bat, super lasai. Gaurko errezeta ikusgarri, elegante geldituko zaigu, ikusiko duzue. Xabi, etorri honea. Ongi etorri jauna, txitxarek eta ondo, lasai. Berriro ere, super lasai eta elegante, ire abesti jaituk ez da? Irurek nire. Bikain, eharra saioatako zaiguna, miarra jaiten gaurkoa. Ba, hemen txegaude, Billo, Xabi Gutiez edo Isa Sakara jauna, nola deituko jau? Xabi, deitu Xabi. Xabi, bale. Xabi. Isa Sakara dek ire taldien izena, ez da? Bai, bakarrik no, bai, bueno. Bakarrizketan egitek, taldia ez, nola ditu, bakarlanak o nola ditutu gaue? Raperue. Raperua, gargi eta gargi. Ba, elkarrekin, labana zemuz moitzen dek. Raperu, justito. Bueno, gain ikusiko jau, ez musibiltza izan. Miarra ja prestatuko jau, menierrerara, barazki txiki batzuk, eta patata batzuk ardo txurin da. Ongi, jaten? Oso. Jaten ondo ibiltzea iz. Oso, hori bai. Hori bai, ari lagunak saio eharra datorreta. Bueno, lagunak eta Xabier, garatuko ja pausuz nondik noa ibiliko gaituken, bale? Bueno, azteko eta behin, miarra jaingo jau. Garbituko zio burua, pixkat bastarraketak kendu, ingo deu 6 atitan, eta ingo deu irineti pasa eta prejitu. Gurinetan da olio pixkatekin. Bertatik ateako deu, eta olio hortara botako deu limoian sukua, botako deu saltza pixkat, eta murrizten utziko deu. Behin murriztuta da honian, berriro botako ditugu miarra janpusketak barroa, gurina eta ligatzen hasiko gea. Eta hor menierra prestatuko deu, dala menierraek saltza frantses bat, iteala normalian miarra jakin, beste arraiaskokin itea dao, baina historiadek limoia eta gurina ligatutatea berduela. Vale? Gero krema fin-fima gelditzen dek. Eta laguntzeko barazki txikia egingo ditugu. Kuiatxua, asanailua eta porrua. Egingo ditugu pixka garbitu, egosi, eta behin egosita daudenean, bertatik atea, pixka gehiago txukundu, eta saldakin injungoa karamelizatzen. Salda pixka gota eta murrizten utzi. Salda pixka gota eta murrizten utzi, eta goxatu ingoitugu, gero miarreian lagungarri jartzeko. Eta hori gutxi balitz, patata horiek prestatuko izkilau, ontzi baten jarriko deu, tipulina txikituta olio pixkatekin, gorrituta da honean, patata panadera moztuta botako ditugu bertara, botako deu ardo txurila, ur pixkat eta bertan negoziko ditugu. Izango, miarra barazki eta patatatxuakin. Ados? Elegante. Jarriko jatiri patata zuritzen? Bale, ba. Venga, patata zuritu, ni hasiko nau miarra garbitzen, eta aldi berian, hiri azkenengo dizkataz itzein berdiu. Goain, ze, urtarrian ustea eta argitaratu zen dula, ez da? Bai, eta gendun hortik, bai, lurrikarak deitzuten da. Lurrikarak? Bai. Lurra dantzan azteko, ze? Bai. Musika hori jotzen astean nian, edo zeatikan. Bueno, lurrikarak ze kontzertutan eta lurrikarak sortuten duz. Genti esaltoka hasten da. Bai, hor, bum, da egurra, eta historia joan, azkenengo diska honekin, inoiz baino gehiago moitzia jendia orduan, ez da? Holanda. Holendek, bale. Zetu batuko jau diska honetan? Ik esan dek, raperua izela, ez da? Bai danatek itzen dut, Osea, popa itzen dut, roka itzen dut, punke itzen dut, danatarek itzen dut. Bale, baina hiri diskotan, danetik topatze jaue bai? Bai, da como, zelan dut esaldu, da como, gaurko platera moduen, no? Danatarik dau, bai zer da, arraine dala. Bale, hau da nagusila, oinarria, baina lagungarri gehiokin, ez da? Hori da. Eta dana bakarrik kudeatzen dek, hori dana? Bai. Ze hona, Bai. Ni neure buruen kontra egunaro. Orduan beti arrazoiakak eta beti ez da kakarrazoia, ez da? Hori da. Gauza hona. Bai. Bale, ba. Eta insomnizu dakot. Insomnioakak? Bai, Bai, benetan, Bai, eta orduan galtzu imagina. Lotxarrakak, orduan, zer dekorik. Gauetan ez natuitea, izo ze gertatzen zaik. Ez dut ditzen lorik. Ez egiten loik? Ez, egunaro, hori, 3 labordu. 3 labordu loik, danaikua. Sistare bai, sista gutxi? Sista ez. Batez? Ez.
Katxiz lama, eta nola kakain arpegi hona eta hainbesteko energia. Ez dakit zela hitzotan. Katxiz lama. Bernioko kresala izango da. Bai, ala izango, katxiz lama. Eta esan berniana, azkenengo diskau indekena, basekia Durangoko azokan ebai atea guala, ez da? Bai, horregon ginen. Zemuz junuan historia. Jo, raru da, zen, klaro, ni Bermion bizi nahi, Bai? aparta huen nahi, oza, nik hori artiste munduko jenti eta ez dut ezagututen pertsonalki. Eta jo, hor topan hauen, kristalako sorpresa, jente asko hori esaten nire lana asko gustatzen atxola, total elegante, politxo, eta bai, entzuliek ikusti hor, en vivo y en directo, bai, total, eta alucinin hauen. Bai, Argazkizek eskatut, eta claro, ni Bermion nahi, Bermioko sabi, kokoluena ditzen dagoena beti, eta listo. Eta listo. Eta hanse, sinadura egiten, aldizka firmatzen, da lanetik ez da? Hori da. Inberdik bai, artista balin bai, horrek olako gauzak egin inberdia. Bai, total. Gajes del oficio, no? Gajes del oficio. Hola, esan da Bueno, eta zesan bernian, zenbat abesti topatuko ditugu azkenengo diska honetan? Bitu. Hau asuntu apurtzu bet. Gogorra da zenik lurrikara kalbo honetan bosta abesti ataotaz. Bai, izan biher zien 10. Zer pasa nik beste bosta abestizek airien geratu dizenak. Bai. Sartutzatie, hori, master prozesua, bueno, ja ateratzeko momentuan, 3D efektu bat sartutzat abestizeri. Eta ze pasada, plataforma digitalak, Spotify, iTunes, eta, honek asunto danak, esan daui, hori gaur egun honi ezin dela hain. Eta bosta abesti utzi dozti eze kanpoen. Benetan? Bai. Osa, nobedaiak inetorri eta nobedaiak izin atea. Hori da, zulo zara hogeiteko, fuera. Eta hori, urte honetan zier ringotena da, falta dien horrek bosta bestizek, juen ataten, gitxike. Hiru hilero, atara single bat, eta jugo nahi. Eta nun argitaratuko dituke abesti hauek? Plataforma digital denetan, baina efektu hori barik, hori kenduta. Gutxi nahi. Hori kendu eta aurrea. Eta efektu horietan, zer topatuko jau, zer dituke efektu horiek ba? Gauzi da, zuk gaur egun musiki entzuten basune kaskukaz. Bai. Zuk entzuten zu normal, no? Bai, seguru nahu, ez dakit, sare sozial eta YouTubeen honek, abesti dut, bai, 8 den. Eta entzuten zu abesti zera mobiten dana, atzetik, goitik bera, eta zera mugitzen dan, eta dara, como efektu bat itzen dauela. Plataforma digitalak, YouTubek enduta, esan dago, hori honino gaur egun eskauz... ez da hola bat. Hori da, ez dauz preste sartzioko horrek efektuek, eta esan dago, fuera. Bikain. Bueno, eta bertan, daksekiat zuen abestiak beti zer esan nahi dutela, abesti gehienak normalian, ire abestitan, ze topatuko jau letretan? Dana. Ni nahi pertsona bat oso jaizetan gustatzen dazte gotie, ondo pasatie eta dana. Gaina lo gutxitekela ondo etortzen zaik, ez da? Hori da, etxian zertako beldeu. Igual jaibet botaten du edo olako zeuzer, eta ni lagunek goizeko bostatan ja dauz lan errementa, eta bagus etxe, eta ni goizeko bostatan zion niño, ni etxien honetan ordutan niño koizatuten, hau. Venga, aurrera, segi, eta orduen danatari topaku. Gauze tristiek bai dauz, azkenien bizitzen azuzenak topa. Bai, bueno, ire bizi moduak, oik ikusitukenak, edo famili gerokuak, edo ire bizipenak ditu gehienak. Nire bizipenak. Ire bizipenak ditu gehienak. Bai, total. Eta danatik alzutu, goizeko lauretan altzunemon bajoi bet, alda egon abestiz, olako gauzat aldauena refleja, alda egon goizeko bostatan bai jaigiro baten topasune alzune refleja, danatarik ongo da, dana. Ezkedak disko oso zoro bat. Oso zorua, potentzia danentik orduan bost kantatxo, baina danetik topatuko dugu, ez da? Bai, hori da. Vale, eta insomnioak adibidez, lagundik hau dan aurrak eramaten, atzea indik, edo zeinek ire ikuspuntua. Ani pentsate haute insomnizuarik elekitzen nengo rapa edo enagoen nengo musikerik, Ez guan hainbeste denbora ukiko, igual ez guan hainbeste abestiateako, Claro, nik orain ez dut ikasten. Bai, niak horretan nahi ikasten nagoeniko, klasera juteko... Ditana bikain ateako ba, no? Hainbeste denbora ikasteko, Total. Ez nagoen ikasten asko. Bai, aprobetxaten nagoen, igual goizeko saspitar arte egon, musiki itzen, eta gero igual bederatzi zetan sartu klase, azken bi orduek, aprobetxata errepasatxu eta ingainetik edo. Ondo, zio. Olako zeuse. Bai, lagundu dozt.
insomnizuek musikia egiten. Baina, bueno, noiz bai loskuluska batzu botako, itu luzea, ez alde egiten 8 orduko loskuluska ikan sekula hola bat. Bai, txotaz, neskalagunegaz nagoeniko. Bai, Bestela ezebez. Berak hori, bakia moten. Lasaitzen di, bakia ematik eta lasaitasuna etortze zaik. Hori da, berakaz bakarrik. Ondo, zio. Eta insomnioa, igaztea izo jaukitzeko, hori ez mateue heldutan ateatzen dela, o gaztetan ebai ba insomnioa, o nola ziak hori? 15 urtetatik dakot. 15 urtetatik dakak, Bai, 15 urtetatik. Katxila, mar. Eta jau, eta bostakotaz, 10 urte horan. 10 urte, eta ze mandizkik. Burua uste asko historionek? Edo normal eramandek, edo nola kudeatzen dek hori? Jo, intostena da, sakrifika asko nire bizize guot esan, soziala. Claro, se imagine, askotan me pasa da, igual, abesti beti dazten edo goizeko amaiketara arte, goizeko, igual, jan ordura arte, bai. Eta igual nire lagunek urten kalea, norba jaten da. Eta ni holan, ni orain no geratzen da, notzaldeko ordu biek die, eta igual izartzen az gaueko 10etan, eta nire lagunek ja pinpletan edo hortik joan die faitzetxaten, eta ni, klar, ni izardute horta, gaueko 10ak izardute, ze ordu die honek. Osa, vampiro bat elez. Katxila, ma. Txikitzuko tasonek? Bai, hori panadera intza. Panadera ituk, xerretan, hola, luze askadanak. Vale, hola, borobizkak atea, vale? Vale. Bai, gutxora, hauka horrenak endu zaken mendikan, bota horrea hor untxientzako sakarrontzia dakau, bota bertara, vale? Eta bestia txikitu, hola, panadera. Azten deko horrela, eta gutxora bera... Eta loditzuek? Zentimetro batekoak, hola. Vale, eintxe. Venga, ire kontu. Bueno, eta leheno aipatu jau superlasai abesti ja, superlasai biziaiz, edo ze kontatuko eka abesti hortan? Nire lagunek altzu esan, nire inguruko jentik altzu esan, nire pertsona super tranquille, bai egize dela gaueko 12etatik aurrera deskontrola itzen nahi asko. Bai, nire bizi modu super tranquille da, ez dote itzen, daro moduen bizi nahi, nire preokupazioekaz eta nire arazuekaz be, bai, noski. Bai, lasai bizi nahi, bakitze, barazo bat bakozun, bizarra egingo dela regla, edo etzi, edo dena dela. Bai, tranquil bizi nahi, egize esan, bai, super lasai. Egia zan, bai. Ni hori lagun bat esatik, arazo hau sekat, eta etxeko faktura hau iritsi zait, eta hori ez dek arazo, hori gastua dek. Diruakin konpontzia da ondana ez da arazua, da gastua. Orduan, gorrak izaten dira batzutan gastuak ebai, baina arazuak beste histori batzuk dira, ez da? Konpontu ezin dian horiek askotan. Horin atako da aurrera, bai beste arazo batzuk larri zagoeti ez, nire ustez. Bai. Platanu emoten dau. Platanu emotealik, Platanu emoten dau, hola nebaitze. Bai, basekak itxura, bai. Emoten dau nire leuko biderra dala, zukaldatzen, Platano, banana, oiek, prejituta itutuko horiek, Horrek, bai. Vale, eta elegantea besti jare bai, elegante beti, Elegante da nire amuma gaitzik. Nik dakot, amuma Pilar. Asko gutxat, nire txako kristalako pieza importanti da nire bizi zen, nire amuma da nire bigarren amalez. Eta elegante da, berane berba bat, beti erabiltzen dau. Ez da kudirurik, bai, elegante gauz. Elegante ez da fizikoki janzteko... Sasoiko, bai, da jarrera bat, zelan elegante. Lanetik bota hostie, bai, zelan bai, bueno, elegante, aurrera. Nea itakin zitxonean nahi, bai, egun baten junduan etxea, bai, eta dana suspenso. Eta nahi eta zitxon, errekordanak etxe honetan ospatu iteituk, noa jungo ditu gapaltzea. Benetan? Hala izan nua. Ba, nik ez otokin hori sortia, Eta errekordak intzotan, Elegante. Bueno, hemen txegaude, patata moztuitugu, miarra ja prejitu deu, eta jungo dituk ilarra jatetxera, eta nola ez, ilar batzuk prestatzizkiue oso era txukun batian. Guazen bertara. Kaixo Joseba, nire izena Jon da, berarena Javi, eta gaur ilarra jatetxean gaude Donostian, gure sukaldaritza ikusi nahi baizute, gurekin etorri. Ilarra jatetxea iazko ekainan ireki genuen, eta bere jabekideak Mikel eta Alfonso ditzen dira. Eta azkenean, egin dugun taldea, baske kulinariko jendeak gea, eta giro oso ona lortu egin dugu. Jatetxea Donostian kokatuta dago, justu Ilarra bidean, Igara auzo eta Berillo auzoen artean. Ilarra bidea deitzen da, azkenean zonalde hau Ilarra beteta zeudela, eta horrexegatik Ilarra izena jarri genuen, eta produktuari garrantzia eman nahi diogu. Gure sukaldaritza, euskal sukaldaritza tradizionalean inspiratuta dago, baina bestaldetik
sukalderitza modernoa sartzen ari gara, gure platerrak ezberdinak egiteko. Ilarra jatetxetik ni nabarmenduko nituzke parrillak. Bi parrilla ezberdinak dazkagu, lehenengoa arrainentzat eta bigarrena haragientzat. Baita, dakagu egurrezko labea, arkumeak egiteko, antxumea, nahi dezun guztia. Ere bai, labe hori erabiltzen dugu gure ogilak bukatzeko. Astean zehar dakagu menu ejekutibo, karta baita dakagu, eta bestaldetikan asteburuetan bakarrik karta erabiltzen dugu. Eta ekitaldientzako talde menu neurrira sortzen ditugu. Aurkezpenak egin ondoren, oain, sartuko gara gure sukaldean, nola ez, parrilla nola egiten duen gure plater goxo-goxo bat aurkeztea. Hemen gaude, Ilarra jatetxeko sukaldean, Javi, gure sukaldari buruarekin, eta gaurko errezeta izango da. Maresmeko malko ilarrak, Kamadoseko bieira, kabiarra, miso pasta, beurre blanc ketua, belar olioa, eta lore batzuk dekoratzeko. Lehenengo eta behin, hasiko gara erretzen gure Kamadoseko bieira. Errezeta honen historioa, Ilarra izenetik dator, jatetxearen izenetik, eta arrakasta handia duen errezeta bat da, eta jendeari asko gustatzen zaio. Ilarra jatetxean erabiltzen ditugun lehen gaiak, bertakoak dira, garaikoak eta kalitate handikoak dira. Eta gero jarraituko dugu gure malko ilarrak parrillan markatzen. Segundutxo batzu, azkenean Ilarra produktua kalitatezkoa izateagatik ez du behar hainbeste denbora parrillan ukitzeko. Eta amaitzeko gure platera aurkeztuko genuke. Plater honez gain, beste plater arrakastatxoak dazkagu, produktuarekin zerikusia dutenak, zainzuriak, txuleta, garaiko arrainak, eta gure antxumeak labean egindako. Joseba, hemen daukazu gaurko platerra, Ilarran egindakoa, espero dut zure gustokoa izatea, eta probatu nahi bezu, gure jatetxera Ilarrara etorrin bertzea. Mila esker, agur! Ai, ama, bikote, ze plater txukuna, Ze itxura hor, biratxo hori Ilarrekin, txingarretan, ona ez, ona baino bia, bezarka handi bat eta nazunien honea, etorri bai guri beste errezta bat erakustea. Muxi botoloa, bigote. Gurean jarraituko dugu. Hemen txein deuna da, arraia bukatu pregitzen, eta kanpo latera. Ni hemen jungo naiz, gurin pixka botakoet, zukua limoiana, eta baitare botakoet salda pixka. Eta murrizten jungo gea, eta ja murrizten danean, gero arraia botako jo, gurin pixka gehiago, eta ja ligatzen jungo gea. Hemen txe, jasiaiz patatak txukundu dituk, tipulina ingo egoain, bale? Tipulina izuz adarrak endu, txortenak endu pixkat, aurrenengo kapak endu eta bestia pikatu ingo jago, bale? Eta zuretzako jarriko etemen lapikua martxan, patatak ardo zuritan iteko. Bale? Eta ni hasiko naiz barazkitxoak garbitzen, baita ere egosten jartzeko. Venga, hauek hemen, guain ingo ditut pixkat uretatik pasa txukundu eta egosten jarri, Gehoia, beste txukundu puntu bat emango jo, ja behin egosita daudenian. Bueno, eta ire diskak iteko garaian. Bakarlari jaiz, dana bakarrik itek, komposatu, musika ez, laguntzazkak. Bai, laguntziakot. Osa, letrak eta bai nik itxautezela. Nik azken fini itxautena da, internetetik topa instrumentalen bat edo baseren bat, nire inspireteko, eta hori oinarri moduen hartute, itxautena da, kontakta produktore bategaz, eta beragaz, holan esan da ulertuteko ondo, musiki eitzen da berak jarri. Letri eta dana bainik itxautela. Osa, erekitei kupaxan azketa da dana, haik eramatezkiok ze oinarrekin nahi gutxi gora bera, eta... Eta bai nik naizta nik ezein ezer, holan esan da. Bai gustatzen dela hori telefonotik edo ez dakitz ordenadoretik berak itzen daben bitartien niegotik ikusten zelan itzen daben esateko. Abitxu hori igual... Lehen begiratu eta horri histori bota eta ire ikutu emateko. Hori da, total. Ez despasatzeko eta zatek geho zenena musika, hoena ok identifikatua sentitzen, ez da? Inoizkotan bai pasada jata, botatu zaik, ez da? De repente botatia besti triste bat edo, eta botatia de repente bueltan, eta gauze bat, Karo, eta nahi diok ikutu hori eman da sensazio hori ondo identifikatzia, ez da bestian. Karo. Eta, adibidez, zenbat tardatzen dek abestin bat iteko, zenbat tardatzen dek diska berri bat, adibidez, azkenengo 3 indituk, ez da? Nola izan dek ibilbidea? Eske bakotxa da... Bakotxa da mundu bat, ez da?
Niri lehoko diskuen pasadaiatan gauza bat, eta zan nik egin nagoen berba nire bizitzeri buruz. Deitzen da, jarriaren semea 16-19. Ze ni nire bururi, insomnizua dako telez, deituten txat nire bururi, eta ez izen ban nire bururi jarri ditzatena, jarriaren semea. Eta, bueno, jentik beholan ez aututen dozt. Eta 16-19 da, zenik 16 urtetatik 19 urtetara pasan nagoen nire bizi oso urte txarrenak, fatal. Demonio bat, elez. Anderez, edade polita ez dago xatzeko. Total da, batxillerra, lagunekaz, dana ondo. Ba, niretzat izen zen, infernu bet. Katxila. Baina, bueno, eta, karo, diskorretan pasaiatan, hori, inau esan, bosei abesti, eta ja, konturatu nintzen, hasi nintzela, modu baten edo beste baten, narraten, nire bizitzea 16 urtetatik 19 urtetara. Orduan ja, ulertute zer reitzen hauen ni, zaun hauen, bitu ingo disko bat, 10 abestigaz, eta honetan kontako dut, trantzizio hau. Bigarrena, izen dela, gehiago, lurrikarak, zer dakot, zelan bizitzen nahi, super lasai, elegante, tranquil, zelako nahien kontakon dik, eta zer gustatzen jatan. Eta nire bizipenatatik abiatute, nire abestizek... Baina pixkat urte txarrak pasata eta pixkat ja zoriontsuagua, ez da? Eta hirugarren hau ja da... Dena nasketa. Hau da, hau da, bai. Hau dezede, ja, ikusiek eguzki ja, atea eta ja goxatzen ez benetan historiakin, ez da? Osa, orain hau da beste asunto bat. Beste asunto bat. Bai. Eta, badakak, guen esan dek beste bost horiek txintxilik agatu zaizikena, atea nahi ditukela, ez da? Bai. Nuz ateatzen hasiko dira? Ateatzen hasi dira baten bat, o baten bat ikusiko deu laizter edo... Claro, berriro ere, hori abestize da, bostatatik leokoa. 2 aste barru edo holan, ataku bigarren estraktoa, 5garrena. Bostetik 2. Vale. Gero igual, uda erdian edo holan atakogu 3garrena, eta urten baian 4garrena eta 5garrena. Eta 5garrena igual ez da abesti bat, da... Beste gauza. Epa, orduan berriro etorri berko ekonea orkestea, ez da? Bai, ona. Eta zesan behar nian, orduan urtia bukatzeako nahi duk 5 hauek atea eta euki, ez da? Hori da. Eta hau izatek, hau beti izatek gutxi gara, ja gauza batzukin bukatze zuenean abeslari ja, zaudete, 5 horiek erdi bukatuta azkak, seguru gauza berrikiten nahi aizela ja ere bai, ez da? Ezin geldiu, ez da? Holanda, Holandek, ez da? Hori prozesu egize da, ni denpori gazemon nahiela konturen musikari moduen, eta kriston arrabizio moten dozt, eta hori danak azitzen du berba. 2 aste barru atako da abesti, bai, hori abesti dau programa eta bindela zazpile. Nau superkantxaten. Pelikulak bezala, ez da? Pelikulak ateatzeko, agarrabatu dagoen dela 2 urte, geho montak egin due, eta gero ateatzeako, jasu esaudete burua beste gauza batian, ia, ez da? Hori da, eta da, como, genti ederbenten txuten da, lehoko bider, eta, super guai, eta nien, super guai ez. Porque yo ya estoy rayado. Nire raietan agonedaz abestizegaz. Guri jakiakin egertatzen zaigu, igual pater berriak ateatzen ditu, jatzezko jatetxian, eta jendia daztatze unian, da jendia zure etxea gaina hori daztatzea etortzea, eta zuia zaude aspertuta errezeta horrekin, da ja aldatu nahi dut errezeta hau. Ja. Antzeko zerbait. Ondo. Bueno, hemen txenik, azena joa botako ditut, hori... Hau txikitzu ingo, txikitzu. Bai, txikitu, betu, eman gaia truko bat txikitzeko. Ikiten baek, hau, erditik amostu, bale, guain indiok, oina, teit gehiago apoiatu ondo. Eta behin apoiautak agenien, luzeak amostuko zizio borrela. Bukaeraino iritsi gabe, bestela dana desmoronatu itezaik. Ordu, nola dakakenian, guain ja hola hartzek, eta taka, eman iteio, eta honei berdin egingo joko, bale? Kamo ez, trukituak, gakutsi berko nahi trukituak bade bai abesti txukunen bat ateatzeko, Gehizeutan etorbi nahi hona, ikasteko, Bakoitza berian, baki nolaken bizitza. Lotxie pasabidot. Keo, este kasko sukaldatzen, tokatze zaik etxian, esan dega mama asko maitekela, seguru gizton baskarik ituzkila. Berakitzen suertiai. Bai egize da, igual, hori, lagunekaz nagoniko edo eskalagunegaz, bai gustatea aztela, hori, YouTubeen topa, oiazkoa, kurrigaz, eta non seke, Arabia errezeta bat, eta ditxot, venga, barrora, eta sufri ditzen dut. Bai, Baina eukikoek errezetan bat esatekela, gaur gonbidatu batzuk etorriko dituk etxea, eta hau ingo ziet. O beste hau ingo ziet. Ba, ez dakit. Ez dakiko, pizzaen bat, edo hamburguesan bat, o lasañaen bat, edo makarro batzu jagin, o txekila. Itxot ondo, arroza tika masala.
Tika masala, Bai. Vale, hola, sustantziakin, Bai, no? ez eskatu ondo esati zer den, nahi akoratzen. Ziatekan internet berdiat onduan. Arabiarra da, no? Bai, hori dek indiakua. Indiako errezeta baek, eta hemen noiz bait indi jau arrozen bat olakua. Justo arroza ez dakit, baina tika masala hori indeu. Eta gehia esan oso errezeta berezia eta potentia gira eta sustantziakin, eta ez beti arroza betiko eraniteko, ez da? Ikutu berezik eman, eta goxatzeko. Eta gozo dago, eta erreza da itxeko bebai, Bai. Agia esan, nik sukaldean beti esaten dut, Gauzak erreza dia, errepikauta dinten baitugu behin baino gehiotan. Jende diteu behin, ez zaitatea, zaila da. Aurrenengo aldiz rapeatzekenean aurrenengo aldiz ez ondo ateatzen, ez da? Total. Inbiarte behin da berriz, eta gio ikasteanian, orduan... Jo, neukengo batxatien kasu... Engo batxatien kasu, niri azikeran jentasko kesatezten. Claro, ni hasi nintzen, orain 25, Leoko diskoa 17. Baina ni hasi zen haien rapieten, 14 o 13 urtegaz. Institutoko, hori, rekreo batan, eta hola. Eta jentaskok, eres malísimo, eta holako mogidak esaten. Haingo banatzaien kasu, hori, nintzen hemen egongo soguaz bazukadatzen, adibidez. Inberde, jarraitu bizita hontan. Prueba fallo. Hola, xe. Vale, hemen ikusi ezu, nola salda, nola hasidan behitu meneatzen bai, nola ligatzen dan gure menier saltza, hemen hau potoltzen juteko, aurrena botako ditut ez arrai pusketa guztiak, aurrena potoluenak botako ditut, bale? Pixka gehiago tardatuko duelako iten. Botako ditut lago bost pusketa potoluenak, eta gero bustanaldiak eta hau botako ditut. Hau berandu xiago, irugoiak, txikiago diala. Hemen dakaoia goxatzen, zu basuan lasai, eta bagiztak, txerrik itxarraka. Eta esan dek, txikitatikan ja trasteatzen ibiltze itzala. Orduan ja pixkat hau bai gaztetatik etorri zaizu, edo etxen musikariak zian, nola sartu zitzaizun grina hau? Claro, nik ondote badoten iztoi zozue, da, apurtzu bete, ez dako zentzun askorik. Nire familizek izetez ez da bitzen musikarik, ez dako loturarik. Bai akorraten nahi txikitzen, hori, nire amuma gazkotxien Forfi baten, 30 urteko kotxe baten, eta jartzen zauen hori, ABBA, Freddie Mercury, eta... Amona kaineregak, Hori nioko horturadoa bera bakarrik kotxien, klaro eta pikurte, bai, da jefa. Eta beha jute bakarrikan, batza txukunduta da nahitea, Bera bakarrik. Horain egize da baia esatzen da ostera, Sabi, dako eta sorkibizek, zuaitzatan ni bakarrikena zailtzen. Claro, etorri laguntzea eta botaten txat laguntzatxuet. Hore bat, ez da amonai laguntzia. Eta ikasizak asko, ze amonak asko sekitek, eta horko truko horiek batzekoak eta gehor gelditzeituk, eta horiek harrapatu inberdia guain, harrapatu inberdia danak. Bai, gero bai bera kosta ditek, betiko erara, Hori ez da hola nitxe, Dios! Bai, zer zara, kokolo! Eta bronka botate bostaz, bai, bueno. Normala, egia esan, bai. Jendia berera xikenian gauzak errespetatu inbiar da. Oso bugu. Eta inbiar danataz ikasi, eta ego nahi du, bakoitza nahi du. Hori da, eta listo. Danatak, eta gero gainak lehenoko amonak, eta lehenokoak nola dakien gauzak iten, baratza zaintzen, ez dakit ilargia ibeira ibiltzean, bestia, danetik. Dana, Mariek ikusak, guk kostaldin bizi gara, mundakan onduen daku hortue, dana behitzuten dau. Olatu excelan dauz gaurri, no sekit. Baratzeako eta olatu ibeira, Bai. Ai, ama, ze hona. Claro, honek, ez dakit nondik atako hau zen horrek idea danak edo... Hori, esperientzia, bizitako esperientzia. Bueno, hoi txikitu zake bai, hau botako dugu bertara ere bai. Venga, egurra pixetu emango jau. Eta bagiztak, dana martxan dakau. Hemen txe, menirrerarako miarraina. Hemen txe, barazkik, eskaldau txiki bat ematen hemen, 3 minutu egoziko ditugu, atea eta gero esan deuna saldakin gozatzen jungo gea, Venga, hoi dek, hoi pikatu ekela ere bai bertara bota, eta esan deuna, guainingo etena danik hemen. Aragi hauei, buelta eman, arraio nahi kasu hontan, eta beste pusketa bota, eta ea zua mantxu lagoet batian, azkenengo 10 minutuak lasai egiten juteko. Eta bitartean jungo gea, beste reportai bat ikustea. Ongi, Xabi? Perfecto. Jungo gaituk, Donostira, kasa sortzi zazpi, eta indigu arroza, earra. Guazen bertara. Eguerdion, Antonio eta Ezpigera, gaur Donostin zaudete, zehazki Grosen, Kasa 887 ezagutzeko. Ongi etorriak aurrera.
Casa 887 irekizan orain dela laburte. Proiektu honen atzean gabiltza Antonio eta biok. Jatetxea Casa 887 ditzen da, ze Antonio Brasilekoa da eta etxe familiarra 887 da. Orduan, berak nahi zuen egin erreferentzi moduko bat bere familiari, ez? Hori, omenaldi txiki bat bezala bere Brasileko zatitxo bat Donostin jarri. Casa 887 bazkaltza edo afaltzea animatzen bazteate, badazkago bi aukera. Bat izango litzateke dastatze menua eta beste bat karta. Dastatze menuan badazkagu 7 plater. Eta karta hortan izaten dira normalean 20-25 plater desberdin. Eskaera asko erreferentzian diauka produktuan. Hortik ero berak egiten duen, produktua hartu eta herrialde desberdinetako erreferentziak hartzen ditu. Plater berezi bat daukagula da arroza brasan karabineruakin, badauka berezitasun bat, ze hasi gineanen, plater hori izan arroz bomba kun karabineros. Eta horrek izan zuen kriston fama ireki genunean, lehetxo, jende pila bat zetorren plater hori eskatzea. Hortik ja pixkat hori, lokala bezala, dekorazio bezala, plateretan baita bazkenan badago evoluzio bat, ez? Eta hortan orain bereizten dugun platerra hau, arroza brasan karabineroakin. Sukaldera pasako gea orain eta Antoniok prestatuko digu arroz berezi hau. Hemen ikusten zuen osagarriekin aurkeztuko dizuegu gure platera. Izango litzateke arroza karabineroakin txingarretan. Plateran osagai printzipalak izango litzateke arroza, arroz dinamita eta Huelvako karabineroa. Gero izango genituzke piperrautxa, ñora eta kalabaza pasta, gero tipula txikituta, tomate saltxa, hau izango litzateke demiglasa eta bukatzeko ontxo eta kalamar nasketa txiki bat. Errezetarekin hasiko gea, olio pixka bat, eta tipula frigituko dugu lehenengo, bale? Tomate frigitua botako diogu, ñora pasta pixka bat, goiarraka bat gutxi gora bera, gehiegi ez bota, eta bukatzeko piperrautxa baita. Eta orain, osagai printzipala arroza. Arroza oso berezia da, ze zaporeak asko xurgatzen ditu, eta horrek laguntzen dio baita zapore garrantzitsu hori ematen platerari bukaeran. Orain botako diogu karabineroan burua, barruko saltxa pixkat atera, eta aragila, zaporea emateko baita. Orain gehituko diogu ontxo eta kalamar nasketatxo bat, eta bukatzeko garrantzitsuena baita salda pixka bat. Antonio Brasilen hasi zan jatetxetan lanean, egon zalanean baita Francis Malmanekin, hango sukaldari famatu bat, eta hor jarabakizun berak ja sukaldaritza ikasi nahi zula. Eta bere amaren lagun batek gomendatu zion Luis Irizar. Orduan Donostira etorri zan, 18-19 urtekin izan zan, han egin zituen ikasketak, eta hori bukatu zunean, Baskulinari Zentarren egin zuen master txiki bat. Eta hortikan lanean egon zan, hori gaur egun arte, hemen. Arroza bukatzeko, bandejan botako dugu, eta hortikan zuzenean labera jungo da. Bale, orain hartuko nituzke karabineroak, brasan egiteko. Lehen esan bezala gure etxean garrantzi handia ematen diegu produktuei, eta plater honekin ezin zan gutxiago izan. Kasu honetan produktua Huelvatik, Lonjatik zuzenean datorkigu, oso freskua. Urteak daramazkigu gaina pertsona berdinekin lanean, eta zoragarriak dira. Gaina eta baina zoragarria daukate, zaporea probatzea etorri beharko zinaketeke, ikusteko. Gure osagai printzipalak ja sukaldaturik izango genituzke, eta gure errezeta plateratzen hasiko gea. Bueno, Joseba, bukatzeko, hementxe gaituzu gaur eginiko platerarekin, beste plater bat probatzen animatzen bazterate, hementxe gaituzue belotita biok itxoiten, Donostin Casa 887. Agur! Aupa Antonio eta aupa Esti. Zei txura arroz horrek, Buah, karabino horrekin geho gainean jarritu zuenak, Ai, zola arroza fina hola bilatz bateko ez gauza honek, Desiatzen nago berta joteko, bezarka handi bat lagunak. Gero arte, ikusia zu hemen, Xabi zeikutu aiden hartzen, eskuakin txa, ondo aiait. Eta behitu hemen, menien saltare bai zei txura hartu digun, loitzen junda, hemen dana ligatzen dijua, ingotena da guain, arrai guzti, buelta eman, azkenengo momentua ja batea, eta azkenengo 3 minutua ja kanpuan, ja, reposo lasai-lasaia, ez lehortzeko arraia, bale? Venga, hemen inbiar deuna da, patatak bota bertara, guain, eta geho zuzenian bota joke bai, ja, ardo zurilla, ur pixkate bai botako jo, tapauta estalita utziko ditugu,
bukatu arte, lasai iten. Vale, haure holaxe dakau. Eta, inberdeuna da, hemen inditut atea barazkik, eta uretan pixkat oztu, guain landu alizateko. Ingo diuna da, barazkitxo hauek, garbitu. Nola garbituko ditugu? Baitu, ikasen aioak ingoituk. Hemen jarriko eskiat. Baitu, hau, hemen patata zeuden, no? Bai. Bueno, ez da ezer gertatzen. Jarriko eskiat hemen barazkitxo hauek. Baitu, asen aioak, egosita geho, azala, hola iten baek, suabe, atera egiten dek, bale? Ordu ningo zio bola suabe, eta azaldan garbitzen jungo ditu, bale? Eta utziko jau azala hemen kanpuan, eta zena joak txukun. Eta ni jungo naiz porruei kanpoko kapaken du eta barruko xamurra bakarrik uste. Bale, ni uste jatordazkakenan nahikoa. Danak ez ditugu berko gaurko platera bukatzeko. Bueno, nik hauek hemen, eta ingotena dare bai, honik gatza ez zio bota, ez da? Ez. Venga, Eta ure bai botako txagu. Ure botako txagu bai. Urare bai, beste edalontzitxo bat, txupito bat arduana, eta txupito bat urana. Vale. Venga. Gatza bota dio, eta hemen goxatzen utziko ditugu. Eta esan bezala, beste sartagi bat hartukoet, gero barazkik berta bota, eta saldakin goxatzen juteko. Bueno, eta nola bir, kontzertuekin, nola dagakak, hemen, urrengo udaberri hau, nola zetorrek? Ondo. Ondo? Zinek eja. Gogotxu ordun. Bizarko pasatan, dakote... Biharko pasata bertan? Hogeta zazpin, behasaineko jaizetan. Ona. Nahi eta behazein darra ebaldakik hori. Bai? Bai. Opa. Ni goierriko dola segat. Bai. Aita bertaku, behazein gua. Eta laun asko segatan, Xabi Txota, Iker, Markinez, Kuko, eta jende jatorra, jende langilea ziogan goierrian asko. Bain gotxatik kasu, bertatik, A ber, esango ziet. A ber, aukera zekaten nire bai juteko. Zein zande, bihar pasata... Hogeta zazpi. Hogeta zazpilan. Eta zerenkin bakarri zaude, kontzertu gehiago daude, o nola dijoa historia? Ni pentsatu bakarrik nago. Bakarrik gago. Bai, igual gero DJ bat edo... Vale. Eta zezan bernian, gero udan nola zetorrek? Udan nondik noa ibiliko ez? Zoze lotuta dakazu edo gauzak lotzeko hori bai guandikan? Bai, Donostiko aste nagusi zen bai ongo gara. Bai, Bai. Ze hona, Aste nagusia eta hori harra izango ditu jende morduakin, ez da? Hori bai, kriston aukeri dabe, bai. Kriston aukera, ezagutzeko, ez da? Bai, total. Zein izan deka adibidez? San Ferminetan egon goaiz? Ostra, eta Bilboko aste nagusine bai? Ez, Mikatzi lama, bizkaitarra izan da, Casa Herrero kutxue palo. Ez que, total, txikitzaetik joaten bertako jaizetara udien eta sozie deitzen. Deitzu, mesedez. Deitu. Estik kale ikingo eta giro egarra jarriko nola esan dezu, terremoto nola ditu, Lurrikara, sortuko ikonek. Ona. Vale, eta zein izan dek adibidez guain esatekela ire kontzertu ikola bere zilena, hola eukie kontzertuen bat, esatekena, egun hau izan nuen etzako brutala. Bermion, claro, etxien jolasten errez. Etxian, ez da? Bai, egize da pandemian, emon gendula 2021 batien, kontzertu bat, dana jesarri eta amumabe bai, etorri zan ikusten, eta nietzako hori, berez izena izen zan hori, egize zan. Bai, eolan handizena eta jente asko eta emon gendun Elizondon pasan. Elizondon, aparruan. Hori da pasan urtien eta izen zan. Latza. Kriminala, Bai, barrara izen zan haien, kantaten, izen gauzin zan haien, mortala. Earra. Eta gero, ze gustatzen zeiki gehiago? Kontzertu handio je, jende asko dauna, o gehiago gustatzen zeiki igual tabernetan, jendeak ingertu, jendeak bertan euki, desberdinak, no? Bai, ez que, claro, orain esaten badotan, Duko Bilboko jaietik. Hori da, ez tabernatan obia, Bilbotik ez doztie deitzuko. Ez, egize da. Gauza gokoitza bere xarmasekak, ez da? Bai, egize da nik gura dotela jente askogaz. Bai, ez da? Eta leku handi baten eta jente askogaz. Ze, klaro, guk gainera itzen du musikia oso kaineru da. Eta, klaro, pasa askue bai, adibidez oindala pare bat aste, 3-4 aste, jogendun Lezaman, eta zan, hori, kultur leku baten, eta taberna zan. Eta kontzertuen edaz media gonzan, igual 40 urte errespetu da nagaz, Eta nik mikrofonotik bai esan nauen, Barre batzuk esaten, klaro, hori ez da gure publiko generala, holan esatiarren. Bai holan dabe, brutala izen zen, ze, holako jenti ikusti, saltaten eta dantzan, eta niretzat izen zango, Ordu nire publikoak normalean gazteagoa ditu, gazteagoak jarraitzei gehiago. Bai. Esan nauen, 16 urtetatik, 30 urtetara arte gutxi gora, bera. Bueno, hori esaten dago Spotifyeko horrek estadistikak eta. Bai, gero egize badan, ideari bez.
Ondo, bueno, hemen txe, patatak, hasi dira dantzan. Gure barazkik, ebai, hor, ikusiko, gaure geldituko karamelizatuta hor saldan, ikusiko, kriston zaporiak geldituko. Hau botako zizki hori bai bertara. Eta, iriazen txo txiki horiek lasai, Zegau presik handa. Ikun horiek txukuntzen lasai. Nola egozita dauen, iman bertzaionaek ikutu txiki bat saldakin. Baina gehiagik gabe. Hauek ere, ingoitutena da. Eta polita daude, hauek ere porrua bezala osoikan jarriko ditut. Hauek horrelaxe, osoikan. Hor saldan jutian murrizten lasai, beste horiek inda daudenian berta bota, eta listo. Vale, eta ni ja, haigeala, hauek ebai botako ditut. Zezan bernian, debai tren batian eukiuan kontzertu oso berezi jaola inuala, ez da? Edo txoi txiki bate kontatu ziak eta. Hori zen zan historikue. Gauzi da, mobilizazio bat egon zan Bermion. Bermiotik Gernikara trenien. Eta nire lagun batek, Javi Ojina, ezagoztan, Xabi, alzara etorri ba hori girotuten ambienti emoten hor trenan. Hanek egon nioen hauen atara ez leoko disko, ez amamos turtegaz. Ani, bueno, vale, venga, ba. Eta, bueno, montazan haien, trenan, bluetootheko hori, gorailu bategaz olen eskuen, eta kantate, jiki, jaja. Eta segundo baten pasazan, eltzen Gernikera, San Cristobal da, erdiko paradia, hola gutxu gara, busturitxik. Eta zundua izen zan, para zan trena eta gidari zeurten zan. Eta esan zauen, txabal, itzen bazun zara eta gehiago kanpora, techo a la calle, no sé qué. Eta ni, claro, 15 urtegaz, super inocenti hor, hola. Deitu indie etortzeko, ez da? Claro, ez da hostia hona etorteko, ba hori, ambienti eitzen eta boten gozti askarien hemen geratuko nahi bota, eta hori, mobilizazioko jentia, cállate la boca, gidari txegal mobil okitzen, eta askarien nahi egazan nahien Gernikera. Bai hori zen zan, ofizialki, nire logo kontzertu egin dela, ez dakitz. 7 urte. 7 urte. Bai, ona. Urtiek, ja. Bueno, bakiztak hemen, ia indi gure errezeta, Falta zaiguna da. Itxoitia patata hau pixkat biguntzia. Eta listo, ikutzen jungo nahiz ni palillo bat egin aberdin da dauden. Eta guendikan pixka gogorra, baina gutxi geratzen zailo gauei, Pare bat minutuan listo ekiko ditugu. Vale. Egarra indi gaurkoan ebai, ez da? Horrek arrainek dakon itxuri, Arraia itxura nahat eta astatu hola pixka eta gaza iruditzen zaiken. Beitu nola ligatzean hau, Bere zukuak inda. A ber, dastatu zakola. Buah! Latza! Mortal! Mortala. Hon ere, lurrikarak iteizkiko neke bai, dana dantan garte. Egia zan hor limoia eta mantekilan zapore eta hor arrainanak kriston fusio bikaina iteuen. Oso ona. Abesti baten sartu bikot. Bai, ez da? Ona. Meni Herrerara. A ber, abesti bat ateatzeken. Meni Herrerara. Bueno, hau ja murriztu zaigu, ikusi zuen salda ia murriztu dala. Orduan saldan zapore ja barazkin peatuta gelditu zaizkigu. Hemen ebai, patata ja ardotxurian zapore hartu txakolinak azu hontan. Eta hemen dakau, hau ebai liga inda. Ona. Bueno, tatuaje saliatare baiz, ez da? Asko aldazkak. Bai, asko gustatzen aztez. Bai, leku guztizetan dakot. Leuko egin hauen 15 urtegaz. Bai? Belarriatzien eta... Belarriatzian? Bai. Eta dakotaz gorputzo zotik, dakote tripan, bularran, hemen... Danian. Nunez. Ba... Ez dakot. Vale. Batek jakingo da. Ondo. Vale. Eta hori esateia gaina lehenengo aitekela eta gero ja biziatu itea izela, ez da? Bai, oza, nik ikasi nagoen, inagoen leokue, gero bigarrena pare bat hilebetera, eta klaro, niñoko ba hori, 15 urte da, eta zen bitu, parengo nahi, gustaitzen datzez tatuajik eta dana, baina, bueno, uruga zingo dotaz, oindik aurrera. Eta bai, gaur egun itxautazen tatuajik diez batez ben momentuek erreflejateko. Ezazteko, igual tatuaje bako txada momento bat, eta esan nahi badako. Musikigaz ez dako lotura askorik, bai ni gaz. Eta adibidez, baten bat kontatzia baldaka. Hau nire ama da. Ire ama da? Hau nire ama da, bai, ze da la rosa bat. Eta enbede arantzak eukin, dako simbolo bat, hau dana. Eta nire ama arantza dituten da, orduen la rosa baten arantzak, hor dago joku ebe bai, orduen hori, enbede arantzak eukidako hau simbolotxu, ama gaitxik. Ona. Bai. Hori amana orduen. Bai. Azkenian, egia zan, gudanok hemen guraso gabe eta moma gabe eta izango gintuan, Batez. Bai, niretzat puntala diaz.
Bueno, hementxe, guain, albon, patata pare bat, horrela xe, vale? Bai jarriko deula hemen tipulina pixkat, horrela, gainean, eta historia amaitzeko, arraia, vale? Hau nea iratu, dana ezigintzeko, arraia puxeta pare bat jarriko ditugu. Beitu, bat, oh! Ea raindiu, Gozatzen nahi ez ja, Hori daztatu indekelako, trampa indikonek, trampa. Ez, que ni nabil, bakarria begizetatek. Jaten nabila begizetatik. Aurrena begiti jatek, eta geho barroa. Eta begiti sartu zaigu, eta guain hauti sartuko zaigu. Bueno, lagunak, hasteko eta behin, nagusi, mil esker, honea etortzeatik, mil esker kantu egin da danekin holtzak eta goxatu erazteagatik, agur menengo ditu kosinatzen, bale? Haupa, Xabi, ondo izan. Agur. Aio.